Hoi presentaremos el... Gar... Aurkeztuko dugu Euskadiko klimakintzako proiekturik handiena, aurrera bidea datozen urteetarako, Parisko itunaren helburu globalei eskualdeko lidergotik laguntzeko. Ekitaldi hau aukeratu da, priko pogeita all for climate itali bimila hogeita botean parte hartzeko, milanen egingo dena, irailaren hogeita marritik, urriaren bina el objetivo de este gobernantzaren ikuspegi batez, alde interesatu gari bilduz eta klima ekintza tokizoki aplikatuz. Este evento Urban Klima 2005. Urban Klima berrogeita hamar Euskadi okitzapena finantzatzeko eragila handitzeko lankidetzak itali honek, Euskal Kompromisoa erakutsiko du Parisko itunaren helburuak betetzeko. Kompromiso politikoaren, legeriaren estrategia zehatzen, finantza bitartekoen eta lurraldearen gaineko ekintzaren bidez. Lurraldearen erresilientziaren lan egiten duten askotariko eragilak inplikatzen baititu planeta osasungarri baterako. Garapen iraunkorreko helburuei ekarpen nahi ginez. Horretarako lehenik eta behin, arantxatapia dugu esko jaularitzako ekonomiaren garapen iraunkortasun eta ingurumeneko sailburua. Diemango diego itza. Guztioi, good afternoon, eta gaur hemen elkartu garen guztiok alde batetikan presentzialki, beste alde batetikan kamaraz, beste aldetikan ongi etorriak. Azararen batetikan amabira Glasgowen egingo den klima aldaketari buruzko nazio batuen konferentzia dela eta ba, gaur hemen elkartu gera. Batzu bertatik, bilbotik, beste seiron pertsona gutxugora bera, pantalaz beste aldetik. Munduko zitari garrantzitsuena izango da, gobernu eta erakunde mailan. Eta Euskaditik ere gure dimensioa apaletikan gure hautsa eta gure parte hartzea izan nahi dugu klima aldaketaren aurkako ba, ekintzekin eta parte hartzearekin. Esan dezakegu gaur hasiera ematen diogula estatu eta eskualdeetako gobernuen artean interes handia sortu duen eztabaida honetan. Mundu mailakoa dena baino guk ere gure lekua behar duguna. Hemen Milandikan azten da azaroan izango den ekitaldia. Euskadi ezuna region konprometko Euskadi konprometuta dago aldaketa klimatikoarekin esko jaurlaritzatik eta baita ere, garapen iraun kortasunta inguru meneko zai e, lehen tasun gisa jarri dugu, eta ez dugu bakarrik esaten. Euskadi da munduan hogeita biesko aldeetako bat, e, e, ambizio klimatikoaren aldelan egin nahi duena, NBek bultzatuta eta guretza eta intzatezpen handia dena kompromiso horren bitartez neutatasun klimatikoa lortzeko 2000 berrogeita margarren urtean eta lurralde resilientzia bate izateko aldaketa klimatikoaren aurrean. Euskadin, presente ego nahi dugu Glasgowen gure kompromisoarekin hainbat mailatan. Beraz ezagutzera emango dugu gure esperientzia eta pustua ekintza klimatikoaren alde, kompromiso sozialaren bitartez eta baita ere ekonomiaren aldetik eta industrialdetik. Gure gain hartuko dugu deskarbonizatuta dagoen industria bat sortzeko erronka eta energiaren estrategia, offshore energia estrategia ere bultzatuko dugu eta hidrogeno garbiarena ere bai aukera paregabea izango da nazioarteko saretan undertook Koalizio eta regions for ere elkartzeko eta batera lan egiteko. Bat eh, izatea espero dugu eta bertan ba, akordioak ateratzea eta akordio horiek nolabait hiru arlotan finkatzea berotegi efektuko gasen emisioak azkarrago eta gehiago murriztu behar ditugulako. gure lurraldean aldaketak bizkortu egin behar ditugu baita ere, ba, impactuak inpaktuak saiheztezinak izango direnak halik eta ondoen egokitzeko eta hirugarrenikan finantzaketa behar dugu finantzaketa klimatikoa. Ez necesaria ez da para... Finantzak eta hori beharrezkoa da aldaketa klimatikoaren alka borroka egiteko. Eta horregatik next Euskadi hogeita bat hogeita zei, gainerako erakundekin batera, kontemplatu egiten ditugu inbertsioak, eraldatzeko, Euskadi eraldatzeko, eta neurrien euneko iruro irua bideratuko dugu, eraldaketa energetikoa eta klimatikoa bultzatzeko. Hainbat ekintza e, ditugu gure katalagoan, inpakto e, totala izango duena, eta emezortzin bila milioiko eurokoa energia berrizta garria sortu nahi dugu, baina baita ere muguekortasun jasangarria, baita ere bultzatu nahi dugu hau guztia enpresetan eta balio habitat naturaletan, baita ere ondamendi naturalak saiesteko eta ekonomia zirkularrean. Ekintza hauek denak egon bar dute, arlo estrategiko batean, baina beti ere kontutan hartu ze erronka ditugun eskuartean. Eta aukera paregabeak aprobetxatuz gure industrian. Hau da Green Deal Europa, ezbeharraren helburua. E, Azkunde ekonomikoa baina enplegua eta ingurumena babestea modu saieste Eta disoziatuz e, balia biden erabilera eta emisioak murriztu nahian. Hau da, eredu honek lagunduko digu kompromisoak indartzen, gure ongi izatea bultzatzeko, datozen belaunaldietan. Green Deal, Europako Green Deal hori, hau da, itun berdearekin bat egiten dugu, eta lortuko dugu gure ustetan bintzat, alde batetik kan bai e, gazi xurketa geistea, baina baita ere gure enpresari bultzada bat ematea eta erabat desberdina izan datin lortzea. Eta horretarako dirua berdegu, inbertsioak behar ditugu. Necesitamos aktuaziones importantes. Jarduera garrantzitsuak ditugu, inbertsio publiko garrantzitsuak, aldaketa klimatiko hori aurka egiteko ekintzak egin alizateko, jarduketak egin alizateko une honetan. Jarduketak bai portuetan, kostaldea, uolde aurka egiteko, ondak inarloan ere bai, eta prozesu industrialak bultzatzeko energia, ekonomia zirkularrean, bioekonomia, lurraren diskontaminazioan, baita ere energia berriztagarrien horrek guztiak egon behar du plan hoietan. Eta borroka honetan, denok elkarrekin lan egin behar dugu, aleginak elkartu eta kolaboratu erakundeen artean. Eta hau da urban klima, berreunda, ber, 2000 berrogei tamar, hau da gobernantza multinibel duen ekintzak. Honi buruzitzen egingo dugu sakonago garrarratzaldean, baina ipatu behar dugu, hogei erakundek parte hartzen dutela. Eta zalantzarik gabe guk dugun ekintzak klimatiko e, e, ekintzarik nagusia, hemen dago ekintza eta 2008a bostarte lana dugu proiektu honetan eta mendikan aurrera aurrera jarretuko dugu. Esaten ari nintzen, hogei erakunde garela, IO berekin, bere egitea koordinatzaileak eta baita esko jolaritzaren egin onurarekin, uraren agentziarekin, e, -e erekin, iru foru aldundiekin, iru euskal iru buruekin, bakio, zaraud, bermeo, gernikalumoko udaletxekin non egingo diren jarduk eta bereziak piloto gixakoak eta horri esker gero ondorioak atera izango ditugu beste udalerri batzuetan lan egiteko Naturklima Fundazioa, Bost Zentro Teknologiko, Azti, BFC, Iru, Teknalia, Neiker eta Ingenieritza Eskola, Teknum. Life Urban Klima 2000 proiektuak helburu nagusitza du eredu kolaboratibo bat bultzatzea eta jarduketak ezartzea gero errepikatu nazio arte mailean. Koa lankidetza izan dugu guzti hau martxan jartzeko eta berriro ere jarraitu behar dugu lankidetza horretan. Amaitu aurretikan jardunaldi hau aste honetan Milanen ospatzen den prekop honetan All for Climate Italy programa ofizialean hautatu da programa Urban Klima programa hau, nola bait, ikusteko, erakusteko zer egiten ari geran eta nola egiten dugun. Gainera, gure azte kliman ere ekitaldi hau badago, eta zentzu horretan, e, udalen agenda ezinbestekoa da, tenemos que trabajar desde las actuaciones. Lan egin behar dugu jarduketa txikienetik maila guztienean eh? herritarrekin batera eta denekin agentzia guztiekin, hau da arlo honetan lan egiten duten guztiekin, gobernu desberdinekin maila guztietan eta ekimen guztiak dira garrantzitsuak. Euskal gizartea honen jakitunda, da, eta gaur tokatzen zaiguna da jakitun izatea bai, baino ekimenak martxan jartzea. Ta hau da zuzen urban klima berro hogei berrogeita mar. Horregatik entzuten ari zareten guztiok, baitarek konbidatzen zaituztegu, zuen ekimen pribatuetatikan, etorri zaitezten honetara.

Eskerrik asko, Zailburu Anderea. Vamos a invitar a subir al escenario a Gorka Urtara. Horain Gorka dugu eudeleko presidentea eta gazteizko alkatea Green Capital 2000. Nahi duzunean. Guzapten un, guztioi. hon, guzti baita ere, eusko jorlaritzari, nire eskerrik beroenak. Horrelako kitaldi batean parte hartzeko gombidapena egiteagatik eta beste alde batetik gera batez ere urtean zehar ba Eusko Jaurlaritzaren bitartez eta baita ere joberen bitartez, bueno, tokiko administrazioekin egiten duzuen lana udaltzarearen bitartez edo beste bide batzuen bitartez. Eh. eskerrik asko, e, guzti guzti hau oso importantea da tokiko ikuspuntua e, kontuan izatea, batez ere horrelako erronka batean eta bueno, eudel bezala eta Euskadiko udalerriak esan nahi dugu, ba hemen gaudela, zuekin egoteko, e, Green Deal, Bas Green Deal estrategia horrekin bat egiten dugula, eta beraz alde horretatik, e, bueno, pres gaude, neutraltasun klimatikoa e, lortzeko egin behar den esfortzu guztia egiteko. Gazte ere horrela gabiltza aspalditik, ze azken fenean munduak ezin du gehiago jasan, eta hitzetatik ekintzetara pasatu behar gara, Eta hori da, bueno, batez ere, azken urtabuetan egiten ari garen e, gazte izen, ez, alkate bezala y es que, bueno, la ciudad de Vitoria Gasteiz Gasteizko iria hasi egin da azken urteetan oso modu garrantzitsuan gaur egun auzo gehiago ditugu ez etxe bizitza gehiago jarduera gehiago baina 2007 tik 2021 batean energiaren kontsumoa murriztu egin da eko bi ez da asko baina ez dugu kontsumo energetikoa ahonditu pizka bajetzi dugu beraz CO2 xurpenak udaletxeak astertu dituenak, ba, euneko gehi eta murriztu dugu azken amabosturtetan. Hau da, ez dira, dimentsio guztia jasotzen, enegutei efektuko gazak dauden emisioetan, baina murriztu egin dugu egun legoita mar isurpen, abiek eguneko hogeita mar hori haunditu egin da garra, e, garraio publikoa gazti zen. Ur kontsumoa ere azken lehortetik eguneko berrogei murriztu da urtean. Horrek esan nahi duan bat adirazle ditugula esateko bideo honetengoa zela baina begi biztan dago ezin zin dugu erori gazteizko zuaizko purua eunda amabi mila dira bat bi gazteiztar bakoitzeko kontuan hartuz eraztun berdea eta gazteizko basoak hemen zaudetan okera zagutuko duzu eta ez baduzu ezagutzen eta horrik ustera mesedez. Azken batean bidea egiten ari gara baina lanean jarraitu behar dugu eta jarrai lan egin behar dugu muikortasunean baita muikortasun jasangarrian oinez mugitu behar dugu garraio publikoan bizikletan ere bai eta garraio elektrifikatuan gure ekonomia eraldatzeko eta industria eraldatzeko industria industriala da bere e, barne produktu horren dinaren euneko gaita hor dago batez ere, automoziak presentzia handia du eta transizio horretan lagundu eberentzaio mugik ere eredu berri eta eratazkenean eraiki garritasuna e, eraiki garritasuna eraikinak, bueno, lan egin behar du guaietan ez gehiago erekitzeko baizik eta daukaguna zahar berritzeko efizientzia energetikoa kontan hartuz eta baita ere azpia egitura berdeak zaindu behar ditugu beharrezkoak direnak E, zeo e, bisumidero gehiago ez zurbide jas, e, gehiago ez jasotzeko gazteiz, beste e, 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 udalerri bezala, oso komprometituta gaude aldaketa klimatikoaren aurkako borrokan, nahi dugu gure iriak, neutroak izan nahi dezen karbonoan guk nahi dugu Europako lehengo iria izan hori lortzen, eta horretarako gainera dugu eusko jarloritzaren laguntza. Bezela, beste behin ere esan behar dugu, Euskadiko udalerriok, pres gaudela, zuekin eh, lan egiteko gure neutraltasun klimatikoa lortzeko. Eskerrik asko guzti hori, darra txalde pasa. Mila esker, alkate jaunaz, eh, parta dietzagatik. we will introduce eta orain aurkeztuko dizuegu Christian S. Klaser. Bera da Natural Resources, Climate, Sustainable Blue Economy and Clean Energy Unit eko ekide, Life Program eko ekide. Arratxaldeon, Christian. Arratxaldeon, denoi. Hsegina da dazuekin egotea eskerrik asko egin di, da zuen gobidapenagatik Aixo bruselatik Bruselatik egin eg dizuet, eta ni naiz opar bat ordezkaria eta etsegina handiz ikusten ditut zuen jarduera kaldaketa klimatikoaren auka borroka egiteko. ikusi dugu U da honetan ugolde handiak egon direla, tragikoak izan direla baita ere suteak egon direla eta oraindik ere, oso atzetik gabiltza gura aleginekin hau da aldaketa klimatikoari aurka egiteko jardun egin behar dugu, utz egin behar dugu hitz egiteari eta jokatu egin behar dugu. Hitz bakar batzuk live programari buruz, live bi mila amalauan hasi zen programa da eta bere helburutza du eskualdetako agintariak eta nazioko agintariak laguntzea e, neurri korrektu batez hartzeko. Eta proiektu hau honeko egingo ditu hainbat arkitektura proiektuak estrategia hoien barruan baina ez jardueretan beretan zer egingo du babestu egingo du arkitektura eta bihurtu egingo du arrakasta zerbait Europar batasunaren barruan hemen hauzia da zerbait aldatu nahi dugu lagu guztiontzak kontinentaren barruan Europarentzat lan asko dago oraindik egin beharra eta lan horrek eh, lan hori finantzatuta egon behar du. Beraz, proiektu honetako, helburuetako bat, gure programaren barruan da, haren barruan, aterki beraren barruan, beste funts nazional batzuk biltzea Europako herrialdetan, eta baita ere inbertsio pribatuak. Proiektu hau hautatua izan da, eta esan beharra daukat, eh, oso kompetizio exigente batean, eta implikazio handiak dituela. Eta probetxatu nahi nuke aukera hau zorionak emateko zehautatuak izan zarete live programarako zuen proiektuarekin. Zergatik aukeratu dugu zuen proiektua, ba ikusi dugu. Urban Climate, hogei, berrogeita tamar, osai guztiak dituela proiektu sendo bat bihurtzeko handinaiak izango dituena EPE luzean. Eta baita ere, aldaketa klimatikoaren arintzea sartzen du eta beste politika batzuk e, badibidez baliabide hidrikoak erabiltzea eta beste gaitasun batzuk eragile sozial asko sartuz. Nik uste dut ja jarri dituzuela oinarriak aldaketa klimatikoa eren aurka egiteko Euskal Herrian eta baita ere tresnak ezarritu zela modu eraginkorran egiteko herritarren konpromisuarekin eta horrela gaitasun berriak sortzeko epe luzean eta hainbat gai funtsezko lantzeko etorkizuna helburutzat e, hartuz lai fogeita bat hogeita sei bat terako. berriz ere esango du proiekta proiektu hori integratua da eta aurtengo ur, ez jaurti dugu eta guk honekin nahi duguna da edatzera eman erakunde publikoen laguntzarekin horrela aurkeztu ditzakigu beharrezkoak diren ideiak eta kontzeptuak. Eta frogatu behar dugu nola prozesu horiek epeluzera izan behar duten. Eta bildu egin behar dituzten hainbat ingurua bar. Eta horrela inflexio puntu bat egin dadin egoera latzonetan batez ere honetan gertatu dien gauzetan badu proiektu estable bat Dokuments. eta hainbat ekintza egin ditugu islatu egin direna gure dokumentu nagusian eta era berean gure web horrian argitaratu dena mere urriaren 19an jaurtik eta ofizial egingo dugu gainera green deal ere ipatu nahi nuke helburu asko dituena eta negutegi efektuko gasoien isurpenak eta azkunde ekonomikoak eta baita ere eragotzi egin behar dugu inor ez atzean gelitu zuen proiektua eta zuek programak zalantzari gabe dago filosofia horren barruan Green Deal, Europarraren barruan eta ikusten dugu Green Deal bat dugula Euskal Herrian ere bai bukatuko dute sanez, harrakazta ondio padizue dela zuen proiektua ez, e, implementatzeko eta jarduera guztiak egiteko eta hogei berrogeita mar proiektu horrek mese degingo di Euskal Herriari, Europari eta Planeta Osoari. Eskerrik asko. Thank you so much for your intervention, Mr. Strasser. Vamos a, antes de comenzar a, con la primera mesa redonda, vamos... Azteko eketaldiaren lehen ingurua orkestuko dugu, baina bizi bideo bide batera dizuegu. temperatura gandituko dira eta ez badiegu aurka egiten aldaketa klimatiko hauei arazoak izango ditugu, baina urban klima hogei berrogeita mar plana dugu, zeinaren bitartez, iobek bultzatua eta eusko jaularitzak bultzatua eta Europar Batasunaren babesa du hogei bazkide, baina hogeiago ditu eta Zazpi mila kilometro karraturen gaineko inpaktua eta bi milioi lagunetik gorakoen inpaktuan. Estrategia klimatikoa hogei berrogeita mar. Dugu barruan eta definitzen dugu no, noiz, nola eta, eta norentzat jardun. Eta baita ere ze arlo urbanoetan. Eta hiri perimetroaren barruan egin behar dugunez gere, aldun du egin behar dugu, herritarra eta baita ere, gobernantza klimatikoaren ereduak bultzatu behar ditugu. Berrogi ekintza baino gehiago daude udal gobernuek bultzatuta eta zentro teknologikoak bultzatuta monitorizatu egiten ditugu temperaturak modu zehatzean eta baita ere balia bideaen azter, azterketa egiten dugu itxas balia bideak ere besteak beste baita ere hainbat ingurunen eraikuntza eta baliabide naturalena eta baita ere agro-dibertsitatea. Ez duguden dena ikusten hemen dikabinatik, baina horrela izan da. Komenzaremos presentando la... Bueno, orain asiko gara ekitaldiaren lema ingurua aurkezten eta bere eh, Izenburua duera du eragilean itzeko lankidietza, klimaldaketa gokitzea eta jargun bidegoakienak. Bertan, Alexander Boto, Ana Juaristi, Maria Jose Sanz eta Carlos Garbizu ditugu. Urban klima o, gehi berrogeita marmailan itzeko gobernantzaren adibidergia da, lehen esku hartzea eta handikusi dugunez, administrazio publikoaren maila desberdinen kompromisoa eta lankidetza eskatzen du. Baite bi eskualde agentziena ere -e, e, eta ura eta bost teknologia zentro. Azti B C Neiker, Teknalia eta Teknum. Eta Naturklima Fundazioa ere bartan dago. Gar urban klima, hogei berrogeita marrek sustatzen duten lankideza partzurgoko zenbait erakunde ditugu gurekin. Lehenik eta ben, lehen lau bidatuak izango ditugu. Esatenaren nintzen bezala, lehen da bizi Alexander Boto, baste izango dugu. Bera da, iobeko zuzendaria, ingurumen eta erakortasunaren zerbitzu burua. Nola sortu zen urban klima 2000 berrogeita marretan, nola eramantzen duten aurrera holako proiektu bat? arratsaldeon nola sortu zen urban klima hoge berrogeita mar? Hemen erakunde gisa, IOB gisa, eta proiektu hau koordinatzen ari garen aldetik, utziko didazue gauza batzuk gogoratzea. Eta gogoratu pertsona bat une horretan, proiektu horretan sinestu zuena eta egin zuena gauzarik zailena. Hau da, sare bat sortu, aliantza, maila nitzeko eta sektorea nitzekoa sortzeko. Aurten pertsona honek utzi egin gaitu, eta oso garrantzitsua da IOB -e taldearen zat, eta nik uste du proiektu honetan, ark esaten zuen bezala. decir, Ez... lo imposible se ezinezkoa, ezina ekin ez egina. Eta gaur, homenaldi e, txiki bat nahi diogu pertsona honi, proiektu hau sortu zuena eta ezinetik posible egin duena eta bere lehen emaitzak eman dituena. Nola sortu zen? Nola sortu zen? Esan dudan bezala, zailena izan zen, gobernantza mailan hitzekoa sortu hogei erakunderekin. Eta nik azpimarratuko nuke. Irakurri berri dudan liburu bati referentzia egin, barine matukatu, mission, ekonomia izen aduna, berak beti esaten du, hiru osagai daudela, funtseskoak direnak, zailburak esan duena arabera erronkei aurre egiteko. Proiektu eraldatzaileak izan behar dute, proiektu berritzaileak eta proiektu kooperatiboak. Eta une hartan sortu zen hiru osagai hoiekin eraldaketa egiteko, berrikuntza egiteko eta kooperazioa sustatzeko. Eta nik uste dut Life Urban Klima horrelako proiektu badela. Eskerrik asko, Ana Osunaren zerbitzu burua ere gurekin da gaur, mila esker parte hartzeagatik. Zer suposatzen du akurban klima 2000 eta parte izateak? Ken plika para Donostia San Sebastián? Formar Ze garrantzia du Donostiaren zat? Egabe batean parte hartzea eh, onura asko ekarri dizkigu. E, eh, lelena aipatuko nuke, ba, aurrikusita geneuzkan Klima alaketaren aurkako eta adaptazio ekintza bultzatzeko e, eta askarrago egiteko aukera eta e, koordinazio bea bitartez egiteko modu bat. Ba, adibidez, e, hildo honetan, urban klimaren baitan, e, bozu dalereikinetan, eguzki energiakin autokonsumo instalazio jarri ditugu Eta azpiegitura berdea bultzatzeko ekintza bultzatzen ari gara. Leno bideoan ikusi ahal izango duzu, Artigutzako urtegean Natura 2000 sareko parte denean nola aldaketa bizitzen ari den beste ekintza bat ere azaldu da, oberaneko basua baita ere beste Natura 2000ko eremu batean 24 hektarea e, bertako basoz e, landatzen ari gara eta e, udalerriko erreka bat berreskuratzen ere urra agentziaren koordinazioakin. Baina ez hori bakarrik, urban klimak eman digu oportunidadea e, e, proiektu oso innobatzaietan parte hartzeko. Adibidez, e, naturan oinarritutako soluzioen gida berritzen ari gara, mapa termikoak datuekin txertatuta eta beste esperientzi bat oso polita eta berria izaten ari dena guretzat, anuetako estadioan birurbanizazioa ari gara aztertzen naturan oinarritutako soluzioekin ikusteko zein den onena. Eta azkenik ere, adaptazio mailan arigara e, ari gara lantzen teknaliaren eskutik erramienta meteoklimatiko bat. Eta noski, donostia Itxasertzeko hiri bat izan da, ba, donostiaren oso garrantzitsua da. Jo mm -hmm. resumiria, Jo para nosotros... Nik laburtuko nuke guretzat izan dela, ekintza garrantzitsuak egitea, egokitza zeko arlo klimatikoan, beste erakunde bat zeudekiko koordinazioa bultzatu dugu eta sinergiak ere bultzatu ditugu eta proiektu pilotetan partu hartu dugu. Continuamos conociendo más actores. Orain, erakile gehiago ezagutuko ditugu. Atakasuan eta kasu honetan, Maria Jose Sanz dugu BC iruko zuzendaria Basque Center for Climate Change. Zein da BC irun eginkizuna? E, science for Policymakers en adibide bat alda. BC irun, zientzia eta teknologia arloan, proiektu honetan zer egiten dugu Ba, ezagutza eskeni, ezagutza oinarrizkoa hainbat arlotan, aldaketa klimatikoan gure zentroa, disiplina da, baina gure inkizuna urban klima, oso lotutan dago analiziekin, basate baterako, nola integratu osasun aldaketa klimatikoa eta irigintza, eta horrela, soluzioak eskaintzeko naturan oinarrituta eta gainera egokitzapena eta arintze aldaketa klimatikoren arintzea bultzatzez gainera asko zinguruen osasungarriagoa sortzeko eta bizigarriagoa herritarrarentzat baita ere orain badaude badago behar bat administrazio publikoko kide guztiek bere rol desberdinetan eta beren isurpenetan, izan dezaten alik eta informazio erabakiak hartu barrituztenean, edo estrategia bat implementatu behar dugunean, ikusi dugun bezala lehen bideoan. Beraz, BC badu beste ekintza bat be egiteko, prestakuntza programa bat du, administrazio publikoaren zateko orain e, eh, konsulta fase batean dago, eta identifikatzeko zeintzuk diren beharrak, gero piloto batzuk egiten dira eta gero plan osoago bat eskiniko da. Eta azkenik guk egiten duguna da analisi bat ikusteko nola aldaketa klimatikoa txertatuta dagoen, nola aldaketa klimatikoaren estrategia txertatuta dago politika sektorial guztietan. Ze ez du inolako zentzuri politikak ez integratzea. Aldaketa klimatikoa arazo multidimensionala da. Eta horregatik eragina du hainbat arlotan. Hau da plan gintzaren hainbat arlotan eskualde mailan. Hoiek dira hiru gai garrantzitsuenak guretzat, baina bestalde ere kolaboratzen ari gara oso gertutik io berekin. Ia dirazle batzuk sortzeko, monitorizatu alizateko hainbat estrategia, implementatu egin dena orain arte, eta etorkizunoko estrategi bat ere zartzeko. Eta guk babestu egiten ditugu hau da ejecutoreak eta sektore garrantzitsuenak, ba bueno, IOB da. Gainera baditugu beste jarduketa batzuk, beste agente batzuk lan egiten dugu teknumekin, io eta beste eragile batzuekin, baina guretzat hau esperimentu bikaina da behar bada guretzat lehen esperimentu bikaina Euskal Herrian utzi egingo diguna lankidetza gune bat sortzen. Hori da modu bakarra dimentsioan itza dituen arazune horre egiteko, aldaketa klimatikoan eskerrik asko san zandera. Eta bukatzeko, mai inguru hau, alderdi interesun interes arteko lankidetza buruz, hitz egiten ari gara, egokitzapen egitza eta jardun bidegoekinak bultatzeko Carlos Garbizu aurkeztu nahi nizueke. Neiker kernek azariz ekerketa eta institutuko zuzendari zientifikoa zindan, Neikerren rola proiektuaren espartu, esparruan. Bueno, arratzaldea lehenik eta behin eskerrak eman, iobeko adiskide egon bidatu nahu telako, bueno, nekeren egin kizuna, bueno, neker da programa honetan, hiri aldirietan, peri hau da landa gunearen eta hiri gunearen artean, hor badugu e, esparru bat kasuistika mistelaneoa duena. Eta neikerrek baditu egin bat jarduera, hobetzen ari gara proiektu honen barruan eta proiektu honi esker. agertoki klimatikoak obetu nahi ditugu, e, resoluzio espazial hobia izan dezaten, eta denboran ere. Bai, jendeak aldetzen dugu, ea agertokeak balin badude zer jarraitzen dugu. Ba, bueno, horiek beti ziurgabetasun betasun bat beraiekin. Eta horregatik lan egin ten jarraitu behar dugu beraiekin, ziurka hori murrizteko. Azkenean hori da pixka bat e, zientzia larian eginkizuna e, ziurgabetasunaren itxasoan egitea. Gainean, eker proiektu honetan arrisku mapak egiten ari gara. Arrisku e, mapen mapen e, klimatikoak baita ere igadura hidrikoa aztertzeko ura zeo horretan dagoen. Eta baita ere arrisku biologikoak aztertzen ditugu ze jarrepe matekiten ari gara e, badakigu Eltxoengan eta Somorroengan badakigu gaixotasunak ekartzen dituztela. Eta badakigu aldaketa klimatikoaren ondorioz, e, distribuzio espazio temporal, latitudan hila, organismo hauen biztanlerian baldatzen ari dela, eta gaixotasunen bektoreak direla. Gero gainera, jarduk eta batzuk ere egiten ari gara proiektu humusti honetan eta malian hitzeko honetan ikusten ari gara bere jarduketak ere benetan haunditu egiten duen karbonoaren edukia lurrean. Ez bakarri materia organikoak lurrean haunditu dezakelako bilte giratzea baizik eta baita ere lurren egitura betzen duelako. Eta horrela horrek e, igadura gutxiago ekartzen du eta beto kontserbatzen du ezetasuna. Eta baita ere Mari Josek esan duen bezala proiektu honek balio du Science for Policy bat izateko. Ze hainbat datu e, lortzen ari gara proiektzio klimatikoak artropoden banaketaren datu bak, ikusten ari gara karbono organikoa zemaiatan dagoen. Datu horietan oinarrituta informazioa lortzen dugu. Eta informazio horrekin ezagutza lortzen dugu. Eta ez bakarrik ezagutza esplizitua baizik eta kontan hartuz bazkideen arteko urbiltasuna ezagutza tazitoa da. Ba. Eta horrek utziko digu jarduketako betzen, abian daudenak. Eta gero baitari ere informazio beharrazkoa ematen maten, erabaikeak hartzen duten entzat, saienz polizi den dauden entzat, gai korapilatxu honetan, informatuak hartu zen, ze. ez gaitezen engaina, Oso kompleksua da gaia, Eta aldi bakoitzean erabaki daiteke hainbat aukeren artean, aukera ontologikoen artean, eta hori oso kompleksua da. Beraz, gure erantzukizuna, zientzialari da, erabaki horiek hartzen dituzten entzat, informatuak hartzeko. Gustatuko litzai guke, bloke hau amaitzea, erantzun labur batekin bakoitzaren aldetik. Zein da, zelezio ikasi ditugu proiektuaren inguruan boto jauna? bueno, Laif Urban Klimak bi urte, beste ez ditu, beste la urte ditu, zer gure antrak esan duen bezala, ikasteko eta erabakiak hartzeko. Baina nik uste dut, hor bi hauzi daudela, funtsezkoak direnak, eta insistitu egin behar da horretan, kooperazioa, auzolana, trabajo komunitario, auzolana, eta gero hemen komentatu dena, funtsezkoa da, berrikuntza, berrikuntza egiten ari garen gauza asko berrikuntza dira baina berrikuntza soziala da baina baita ere gobernantza. Gestión de la complejidad. Yo creo que es una de las lecciones Hori da kasitako lezio eta konbat eta horretan sakondu behar dugu, Juaristi Andrea. Donostiako udale txetik azpimarratuko marratuko nituzke bigauza. Bat jadanik esan da. Eta da... Laifen parte hartzeak esan nahi du zigilu bat ematen digula. Ez bikaintasuna, berbada repelente da, baina nola bait, laguntzen digu, esaten eh, digu, ba, mono, proiektuak ebaluazio zorrotzak pasadituela, eta esan nahiko nuke, laif hori oso korala dela, eta parte hartzen ari garela. Nik uste dut erakunde guztiak, aktibokilan egiten duguna kaldak eta klimatikoan eskal herrian. Sanz, Andrea. Bueno, nik zerrenda bat egin du, bueno, laburla, laburra izan mesedez, bueno, bueno, baina nire zerrendarekin, baina laburra nik uste du beharrezkoa dela, enfoke interdisziplinarrak eta interdisziplinarrak, hau da, dituekin batera lan egitea eta errezeptiboak izatea. Zientzialariok errezeptiboak izan behar dugu, parte interes duen aldetik eta hori ikasi dugun zerbait da. Gero narratiba positiboak eraiki behar ditugu, ez da bakarrik erronka bat, Bai, zik, eta impactu negatiboak izango ditugu, eta horrek aukerak emango dizkigu, eta hori egiten da, errealitate positiboak sortuz. Eragile guztiak inpekatu behar ditugu. Hau da, herri, sektor ekonomikoa, eta bar. Eta medio naturalak zerbitzok ematen dizkio herritarrari baina interdependientea da eta lotuta egon bardu gizartearekin hori da ikasitako beste lezio bat. Beharrezkoa da tokiko jakintza izatea. Nik uste dut hori denok ikasi dugula. Ze arazoaren irismena beti lotu egiten da tokiko mailan ezin dira banan du. Eta azken finean esaten ari nintzen bezera, hau proiektu kompleksua da, kudeatu egin behar da, ezagutza integratu baten bitartez eta ez bakarrik ezagutza zientifikoa eta hori da ikasi berdugun lezioa Azkerrik asko zein garbizu jauna bai oso labur mesedez bai behar bada erantzuna arraro xamarra da baina ni gien ikastenari naizena da sentiberatzea zer den kontzidentzia zer den konpromisoa zer den Mari Josek esan duen bezala multidisziplinarra da, izera poliedrikoa du, eta benetan konturatzen gara espezialistez gainera polimatak behar ditugula. Zubiak ezartzeko disziplinen artean, interesen artean, ikuspegien artean, sentiberatzearen barruan. Eta gero gainera, esan, zenbat eta gehiago sakondu Gai honetan, gero eta gehiago, konfirmatzen dugu, bihotzara iritsi behar degula eta baita arrazoira ere. Baina lehen da bizi bihotzera jo behar dugu eta horretan zientzialariak behar dugu beste kolektibo batzuen laguntza, hobeto dakitenak bihotzarekin jokatzen une honetan, ba, artistak esate baterako. Baina sentiberatzea, bueno, lanea jarretu behar dugu, horretan eskerrik asko. Eskerrik asko lauroi hemen egoteagatik eta parte hartzeagatik urban klimaan hogei berrogeita marronetan eskerrik asko. Después de escuchar estas intervenciones, queda claro... beken bekentzun ondoren, argi dagonez eta sistema kompleksua izan, entidade asko daudelako, tip mota askotakoak eta mandako ekintzak ere bai, emaitzak merezi du. Lehen esan dugun bezala, bi aldetako kolaborazioa erakundeen artean, garrantzitsua da, eta baita ere, guztia ezinbestekoa da lurralderen erresilentzia lortzeko lanean jarraitu bar dugu hobekuntza etengabeko ziklotan eta berdinen arteko transferentzia win-win delakoan. Gaurko bigarra mai inguruarekin jarraituko dugu izenburu hau dut tokian bertan egokitzea. Eskalandiz lurralde proiektu baten jardun bide gokiak erakustea. Horretaz hitz egiteko urban klima hogei berrogeita mar proiektua bultzatzen duen lankidetza patzurgoko kide diren erakunde batzuk ditugu hemen. Zer egiten ari diren eta zer egingo duten kontatzeko. Hau isek, dia Antonio Aiz, Amets Jauregizar, Luis Pedrosa eta Guillem Txust. Igo nahi bali maduzuen. Azteko onge amango diogu Antonio Aiz Salazarri. Ura uraren Euskal zuzendari nagusiari arratsalde ona ez jauna. Zeintzuk dira klimaldaketa eragokitzeko egiten ari diren esku hartze nagusiak? Politika hidraulikotik asita, eta politika uraren bitartez egiten da, osko jaularitzatik, bi alterazio daude asko kezkatzen gaituztenak alde batetik ez dira berriak aldaketa klimatikoa zare gara baina ere hitz egin barko genuke jokabide klimatikoa edo se ze bi e bi gertar hauek aspalideranik gertatzen dira aldaketa klimatikoa iritsi aurretik alde batetik e, inundabilitatea eta beste alde batetik e, ura hornitzeko e, bermea kalitatean eta kantitatean hau da jokabide klimatiko horrek dakarren zaurgarritasunaren ondorioz, lurraldean batez ere, lan egiten da bi jarduera heldu eta lenda bizi, plan lan egiten da, hau da, e, arrisku mapak egiten dira, kontutan hartu ze arriskuak dituen lurraldeak eta e, eta herritarrak inundabilitatea kontutan hartuz. Baita ere, azpiegituren erresilientzia kontutan hartzen da, azpiegitura hidraulikoak eta beter erze jokabide klimatikoak daude. Eta erregina izan deketenak ur ibai ibilguetan eta ibaien jokabideetan. Ba, eta ere kontutan hartuz ur maila igotzen dela, igo dela itsasoan edo baita ere e, antrop, egin den antropizazioa ere kontutan hartuz, kasu honetan, kasu honetan hidraulikoa. Eta hori guztia, gainera, detekzio sistema eta prebentzio sistema bat erabiliz. Azken batean egokitzapen sistema bat uate sisteman hori guztia, babes zibilarekin batera, Euskal Administrazioekin batera, hau murrizteko inundabilitate hauzia. Bigarren alderdiari dago kionez, e, e, balia bide hidrikoen kudeaketan, badakigu sistematizatu egin dela guztiz sistema baina baita ere lehor taldietan gerta diteke batez ere eta horretarako baldintzak eta hornikuntza sistemak Zain du egin behar dira gestore guztia kontutan hartuz. Kontutan hartu zerbitzua ze eragileek orritzen duten gure etxeetan, gure fabrikatan presetan. Nik amaitzeko ze esan didete laburra izateko, nik esango nuke bi gauza. Hau da prozesu hauetan guztietan, prangitza prozesu hauetan, eta modelizazio sistemak haue garatzean, eta bilakaera, jokabide bilakaera ikustean, eta alterazioa ikustean, e, lurralde mailan eta baita ere mailean, mailan kontutan hartu behar da isa, zientzia gisa zientzia gisa gai delako zientzia ikustarazteko zeintzuk diren aurrekus daiteke egoerak eta beste alde batetik baita ere teknologia teknologia berriak kasu honetan badugu ur ibilguak Euskadin badugu sentsore sare oso trinkoa eta horrela aurrekusi egin dezakegu aurrerapenez aurrera nahiko aurrerapenez gertatu daiteken alterazio egon daiteke len e, aipatu ditudan inundabilitate faktorietan eta laguntzen digunak oso modu aurretiaz jokatzen kontan hartu ze zaurgarritasun eragiten duten alterazio hoiek edo arrisku horiek batez ere erritarrengan Aizkarrek asko, aiz jauna. Eta burutzen ari diren ekimenak ezagutu nahi ditugu, eta horretarako gurekin dugu gaur bertako alkatea amets jaure gizar. Mila esker gaur gurekin egoteagatik Urban Klima 2000 eta proiektuaren aurrera penak aurkeztuz. Zein da bakioren eginkizuna proiektu honetan? Nolatan agertu du bakioren neurriko udalbatek alako itzala duen egitasmo europear batenganako interesa? Era hori berroa baten erantzun beharko baneke, erabiko neke bizitzeko, ez? Zeraiti bakiok aukeratzen du urban kliman sartzea, ba, bizitzeko, ez? Mm -hmm. e, ez hemen jende asko gestu ezagutuko zer dan bakio, bakio bizkaiko goztaldean dagoen erritxiki bat da, bi mila sortzireun biztan le dituena, eta udan, amar mila, amabi mila, biztan lehizan aldituena. E, ze erabaki baten atzean, zer dagoen ulertzeko, oso importantea iruditzen zaigu testu ingurua ulertzea, ez? Orduan nik hemen, igual bigai garrantzitsu ekarri dotez e, asaltzeko. Alde batetik, gure lurraldea, Ein handi baten urbanizagarria da, Eta badaude proiektatuta 2002 garren urtean, proiektatu zirelako mila beratzen honetxe bizitza barri egin behar zirela. Orain, arauak aldatzea tokatzen zaigun honetan, erabaki dugu hausnarketa kolektibo bat eta komunitario bat aurrera eramatea eta hausnarketa kolektibo honen e, emaitza izan da, ba, bueno, komunitateak eskatu oskula, bakio jasangarri baten alde lan egin behar dugula. Mm -hmm. Eta askotan, gure buruari galdetzen dutegu, eta zer da jasangarritasuna, ez? Ba, bueno, guk hartzen dugu erabakiek, inoiz, ezin dute, ba, etorkizunean, asiko eta jaioko diren belaunaldiek hartuko dituzten erabaki horiek. Beraz, horregaitik gaude hemen, bat, jasangarritasuna eta bakio jasangarri bat lortzeko, Eta beste alde batetik, bakio, bada, itxasari begira bizi den herri bat, e, bizkaiko ondartza luzen duen herri bat da, beraz badaukagu hor arrisku bat, arrisku bat eta balore bat. Eta euneko gure lurralderen euneko iruro baino gehiago, inundablea da. Hau da, errek ez inguratuta bizi gara, ez? Beste mesu bat, jaso duguna komunitatetik izan da, barriro konektatu garela gure lurraldearekin. Hau da, bizirauteko eta bizitza garatzeko beharrezkoa dugula ulertzea gure errekak zelan mugitzen diren gure bizitzak babestu alizateko. Mm -hmm. Hau da, guk e, e, gure erdigunea eraldatu egingo dugu, birmaldatu egingo dugu, eta sortuko dugu marisma bat. Segaitik, ulertzen dugulako, gure bizitzak eh, babesteko, gure lurraldea beharrezkoa dugula. Beraz, sistema natural bat sortuko dugu, herri erdian, gure bizitzak babesteko. Enaiz luzatuko gehiago, bal, nintzen egon hemen, ez hogei minutu berretan. <laughs> Laburtu berretan ez da. ja, bukatzeko, bai iruditzen daz, e, garrantzitsua eta karri bi hausnarketa, ba, uste dodala, maiganean ipin bar direla, ez? Alde batetik, lehenengoa, Erronka klimatikoari aurre egiteko, ezinbestekoa dela, erabakiak hartzeko, e, espazioak irekitzea, zabaltzea. Hau da, e, erronka klimatikoa ez da gurea komunitarioa da. Komunitateak espadigu sinisten, ez dugu lortuko. Beraz uste dut, erritarrari hitza eman dakola, eta erritarrari erabakia eman bar hemen. Eta mm -hmm. bigarren hausnarketa eta bukatzen dut, e, uste dut da dala, Em, klima aldaketak arriskoak mai gainean jarri dizkigula eta em, klima aldaketaren ondorioetara egokitzen ikasti ikasi behar dugula, ez? Baina uste dut e, mesu bat eman behar diogula herritarrari, ez? Eta ulertu behar duela guzti hau positiboa dela. Azkenean helburu nagusia bizitzak babestea delako, ez? Hortan aldaketa klimatiko askotan negatibo moduan ikusten badugu ere, erritarrari ulertu erasi behar diogu, hau positiboa dala, danok babesteko dalako. Eta denbora kontra badaukagu ere, egia dala, denbora galdu barik, berriro ere, lurraldeagaz konektatzeko behar izan hori erakutsi behar diogula gure komunitateari. Mm -hmm, mila Esker, jaure gizaranderea. Nuestro próximo representante. Gure urrengo ordezkaria Luis Pedrosa, da Teknak. Lia Research and Innovation ekoa. zuen kasuan, Pedro Saiauna, ze paper du teknoliak proiektuan? Ze bantaiak doztopo ditutok erakundekin lan egiteak? Zaldeon, e, eh, guzti hoi, e, eh, bueno, efectivante... Bai, e, eh, ni energia eta ingurumenaren ordezkarian aiz teknalia, eta, bueno, ez dut egoen eh, energia zitze egingo, puri burian dagoen gaia da, badakit, baina, orain oinarrituko naize gure parte hartzean. Hau da, lau zutabe nagusi ditugu proiektu honetan lehen zutabeak zer ikusia du informazio klimatikoa sortzeko orduan. Eskora egon behar du eta egun egon behar du administrazio publikoek arditzaten alik eta erabaki honenak, modu informatuenean eta impactu jaurre hartzeko eta operatiboa izateko lurralde erresilente batean. Hor izango litzateke lehen zutabea, bigarrena izango litzateke, sektorekako azterlanak egitea, beti informazio klimatiko hori kontutan hartuz, lehen puntuan adirazi dana. Komentatuko dituta adibide batzuk, orain, azterlan batzuk, nik zerrenda badut Maria Jose, bestela, bestela, erritain godiaten erlankidek, esate baterako, lar, aldi, aldi planetan, sektore energetikoaren zorgarritasuna batez ere, energia elektrikoa hornitzeko orduan eta baita ere tresnak sortzeko orduan udalak Euskal Udalak babesteko ebaluatu alizateko zentzu diren arriskuak eta zergarritasunak aldaketa klimatikoaren barruan eta informazioa sortu beraz sektorekako azterrenak egin eta hirugarren zutabea hirugarren zutabeak aldaketa klimatikoa txertatu berdu eta gokitzapena tresna formaletan lurralde antolaketa egiteko eta irigintza plangintza egiteko tresna oso indartsuak direnak zeharkakoak direlako eta gainera erantzunez e, zuzentera egon diren gure lurralderen antolaketan 2008an aitzindariak bai dira alderdi hoiek sartzean aldaketa klimatikoan beti ere ikusteko nola giratu lurralde antolaketa eta teknaliatik aktiboki parte hartzen dugu, hauzi horretan adibide, zehatzak jarnitzake, adibide sektorekako plana energia berrizagarrietan, e-erentzat, e, zer e, analizia egin dugu aldaketa klimatikoa, baita energia sortzeko orduan, baita ere plan berezia, edo gida bat, etorkizuneko planak egiteko udalerriketan. Eta azken zutabeak, zer ikusia du, implementazioarekin. Soluzioen implementazioarekin tokiko maila, baina impactu global mailan eta hain zuzen ere aipanezake zelan egiten den hiru hiru burutan, gure eh, er er erkidegoan naturan oinarretutako soluzioak kontutan hartuz eta baita ere kontan hartuz temperatura egoetan eta baita ere uholdetan. Eskerrik asko Pedro Saiauna. Azkenik jakingo dugu aztik zer egiten duen eta horretarako dugu gileen txust gurekin. Aztiko klimaldaketaren arroko koordinatzailea Basque Research and Technology Allianceko kidea. Ze paperdu aztik proiektuan? Itzegin diezago kezu Euskal Kostaldean ezartzen ari zareten jardun bideko ikia iburuz? Bai, erratzaldeon. Aztin oinarritu egiten gara Kostaldean. Eta azpimarratzen dugu batez ere Erantzun, nahi, degula, dugula, eh, arrisku klimatikoen aurrean, beti ere itxas eh, arriskuetan. Eta kostaldean eragina izango duena. Printzipioz, sektoren artean, irgunetan eta portu ungunetan. Eta baita ere, natur ungunetan, ba, itxas arteetan eta ondartzetan. Hau da, beti ere gune urbanizatuen ondoan daudenak. Eta zeintzu horretan, arriskulu klimatikoak batez ere maila, itxas mailaren igoeran dago. Badak egua guztuan azken txosten egin daiz ezek ze, egina eta adierazizu zen intzen diteken agortoki posiblea. Ez litekeena, Litekeen egia, baina metro bat igolitekela itxasoaren maila mendea maieran. Eta beraz, ondo ulertu behar dugu zentzuk diren implikazioak, eta hori kombinatzen denean itxas ekaitzekin, e, e, enbatekin, e, maren ondorio direnekin, eta beraz, u, olatutza handiekin beraz, zeintzuk dira arriskoak eta gainera nola egokitu gaitezken aurriskuei aurre egiteko ze plangintza ze hiri plangintza egin behar dugun zentsu horretan eta esate baterako kasu piloto bat dugu zarautzen non aspalidanik dura meka urte instalatuta dugun kan sare bat minuturo jasotzen dutenak monitorizatzen ari direnak, zer ari den gertatzen, ondartzetan, olatuekin, eta tresna mota hauek kombinatzen balin baditugu beste sateliten neurketa batzuekin, eta baita ere itxasoren temperatura neurtuz, modelizatu egin dezakegu, eta ikusi ze motatako jarduerak egin egun portu mailean sate baterako portu mailan ari gara asaldura e, portuarioa aztertzen, itsas e, itxas trafikoa ere aztertzen, ontzi trafikoa. Eta azkenik, baita ere, oinarritu egiten gara, esan dudan bezala, monitorizazioa, monitorizazioa, ez bakarrik itxas mailan eta olatu mailan, baizik eta baita ere itxas e, temperaturan erutzeko orduan. Puntu oso garrantzitsua da, jakiteko, ze eragin izango duen biodibertsitatean eta baliabide itsas baliabidetan eta kostaldean. Eskerrik asko txust jauna zure eskuartzeagatik eta eskerrik asko denoi hemen egoteagatik urban kliman 2050ean. Ma proiektua martxan dago eta erritmonean doara sumatzen dugu arroa, kostaldea, iria eta iringurua jorratzen ditu. Eta lanari esker garatzen ari den eskualde proiektuaren adibide bada, inolako zalantzari gabe proiektua eta ekin merzatzen zitzegin dugu, baina beste eskualde batzuetara transferi daiteke. Horretarako azken panel hau dugu gure planetak elkarrekin izenburua duena. Gobernantza eta maila anitzeko lankidetza, eragin global baterako gitzapendekin agenda zuzentzeko e, nazioarteko adituek urban klima hogei berrogeita mareki minari eta ekintza klimatikoren arloko eskualde lidergoari buruzko ikuspe jorokorra emango diote. Eta horretargo dugu gurekin, ditugu gurekin Gonzalo Muñoz, Eloiz Txiko Salemut, Juk Irakaslea eta Holger Robrek. Parizko itunak estatu dieskatzen die klima arloko enbertsio kompromisoak handitzeko eta enbertsioa zari gara. Hau dara, ez ekiteak dituen arriskuak koste handiagoa izango duelako. Ez bakarrik ekonomiarloan baita gizarte arloan ere. Eta nazio batuen arabera, Ek, ekintza klimatikoak finantzatzea beharrezko da maila globalean, aldaketa klimatikoaren inpaktua murrizteko eta baita ergizarte resilienteagoak eta lurral resilienteagoa lortzeko, baina nola da posible bultzatzea nazioarteko kooperazioa eta mugitzea eskualdeko eta tokiko mailako finantzazioa. Ongi etorri amango diegu, Gonzalo Muia bera da, kopo geita xeirako, maila altuko eh, klima defendatzailea Gonzalok ezin du gurekin eh, egon gaur baina gurekin partekatu du mezu bat ikusteko e, ze a, eragile aktore daude eta ekintzak eta suten ari direnak erresilentzia bultzatzeko lau bilioi pertsonen bizibiltza resilentzia bultzatzeko 2030 marreako kaixo denoi egia esan iretzat atxekin handia da zuekin egotea eta zuekin bat egitea bir, modu virtualean baldin bada ere azken saio honetan urra klimaren azken saio honetan barkatu aurrez aurre ez egoteagatik bilera honetan Baina nahi nuke hainbat iruzki eskeni jaketeko nola mobilizatu dezakegun kooperazioa. Hasiko gara Euskal Herriarekin nazio batuen aldetik, e, izendatu ninduenetik, nire nahi otopik ekin lan egindu errosma batu ko kidiarekin kompromisoa bultzatzeko eta baita ere ekintza batzuk bultzatzeko handi nahiak direnak eta helburu eta iristen direna 2008a zeiran ondo iristeko eta batez ere komunitate aulenei laguntzeko aldaketa klimatiko ere horrekiten guianz eskerrik asko Euskal Herri Marruan hainbat alderri mobilizatu ditugu eta baita ere aldaketa klimatikoaren harintzea eta resilientzia bultzatzea ere bilatu dugu hori guztia oso garrantzitsu Da. Eta handi nahia sortzen ari gara beste hainbat eragileren artean. Eta ikusten dugu zen orain une honetan hainbat kuestio landu barritu Nola mobiliza dezakegu finantzak eta eta nola maksimita, maksimiza baita ere tokiko ekimenak eta eskualdeko ekimenak horregatik sortu dugu karrera bat resilientzia lortzeko zeinak baduen handi nahi bat hau da, ekintza mota oro sartzea, 2008 garren urtean, ed, Estatuko erakundeak dei egin gurekin kolaboratu bezaten eta baita ere. Badakigu harintzeak aukera paregabeak eskentzen ditugula egokitzapenerako erako. Badakigu ezin dugula etorkizun bat sortu gaiagoek landu gabe. Eta erantzunetako da bermatu egin behar dugula bermatu ulertzen dugula zer den egokitzapena eta resilentzia. Lehenik eta ben, hau erronka globala da eta emaitza erantzun global bat behar du. Berdin du, non bizizaren edo negozioak etan burduta zaudete. Jarduera guztiak rekarlotuta daude. Gu bakarrik gara katebegi kate behar bada ulena eta hain zuzen ere horregatik aldaketa klimatiko horrek balio handia du eta partekatu behar ditugu gure praktika onenak, baina gainera azpin behar dugu ze garrantzitsua den erresilentzia eraikitzea aldaketa klimatikoren aurrean. Albiste ona da jadanik sortzen ari garela hainbat politika erresilientzia horretarako dola baiteko mikrofinantzak eta batek iten ari gara. Gainera ezartzen ari gara partenariatuak hiri mailan eta inbertitzen ari gara erresilentzia klimatiko honetan. Ez bakarrik hori da zuzenena, bai eta baita inteligenteena. Eta egokitzapen globalaren batzorderen arabera ikusten dugu etekinak handitu egingo direla izugarri. Ikusten dugu gainera horrela ere nola baita bizi baldintzako betuko direla une honetan eta une honetan badakigu gehiago behar dugula, ez nahikoa dugun horrekin. Eta horregatik eskatu egiten diet bertaratu diren guztiek lidergoarekin jarretu dezatela eta erresilientziaren aldeko karreran parte har dezatela eta lan egiten jarraitu dezatela plan honekin eta lehentasuna ematen inbertsioari aukera dugu baina gainera egin beharra dugu etorkizuna bermatzeko eta realitate bihurtzeko. Eta hau da, handi nahi globala, natura lehen postuan jarriz eta mundu erresiliente baten alde lan eginez eta gainera denak inspiratuz. Mesedez bat egin gurekin, bat egin regions forreko ekimenekin. Eta segilanean egokitzapen honetan eta erresilientzia honetan, agendaren erdian egon behar duena. Eskerrik asko eta zuek lastrikusteko gogatu Eskerrik asko muñoz jauna. Eta aldaketa klimatikoaren intxostenak azpimarratzen duze garrantzitsua den aldaketa klimatiko asortzea eskualdean. Urrengo aditua Salimon Jolaz da, bera da aldaketa klimatikoaren aziarteko zentroaren kide eta aditu aitortu bada aldaketa klimatikoaren egokitzapenean. Salema, eza dut izena eta aldaketa klimatikoaren garapenerako nazioarteko zentroko zuzendaria naiz nice Bangladesen sentitzen duzuekin ez egotea, baina oso pozik nago eh, nire ekarpen ekarpena egingo du delako e, eh, ekitaldi Nire lana garatu da azken hogei urteetan batez ere komunitate zaurgarrienekin. Bangladesh herrialde zaurgarri batean, nire herrialdean gu beti lanean ari gara Afrikako beste herrialde batzuekin batera. Nola bermatu komunitate zaurgarrienak egokitu daitezkela aldaketen aurrean. Eta nola aukera eman haiei e, impactua duen aurrean erantzuteko aurten, 2008 batean, bigarren seilekoan, jadanik, eratzen ari gara lantalde sorta bat eta lehenik eta be, hogeita mar urtean uste dugu erabaki alizan dugula edo esan dezakegula iraltza ba ondi ustele baten ondorioa garela eta honetan gertatzen ari dira aldaketa bat justu orain eta inpaktu oso argiak ditugu agerian jartzen ari direnak mundu osoan. Baita, herri aldea berratxetan ere, bai. Adibidez, aldaketak lehenbatekoren impactuak ikusten ari dira gara inundazioetan Alemanian edo zesute gertatu diren esatu batuetan. Egunero munduko gune batek jasaten ditu gerta erauek. Eta hau egotz dieza egu giza ekintzari. Ere bai, unionetan, galera eta kalte aro batean gaude, baina aldaketa emateko aro batean ere bai. Testu ingurunetan gara garrantzitsunetako bat, nola lagun dizelok gure jendeari egokitzen, eta aurka egiten kalte haue. Eta hau ez da bakarrik eh, lotzen, pertsona pobreak dituzten herri alde, impactu handiena izaten dituenak aldaketa klimatikoa, begiz biztan dago kaltetuenak direla, pertsona, zaurgarrienak normalean izaten dira pobrenak. Eta beraz egokitzapen horretarako prestatzea da egin behar dute lana udalerrietan, hirietan, probintzietan egin behar da beti ere probintzietako gobernuen aldetik tokiko mailen ikusten dugu pertsona guztiei lagundu behar diegula herri txikietan, handiagotan ere bai eta aldundu du komunitate resilienteak sortzeko eta nire ikuspegiaren arabera hau da egin behar duguna ze orain lagundu egin behar dugu egokitzapen hori egin dezaten aldakleta klimatikoen arloan tekusten dugu komunitate haulenak direla liderrak egokitzapenean eta mundu osoan aurkituko dituzu adibidez Bangladesen pertsona asko ditugu liderrak direnak egokitzapen horretan. Eta mundu osoan aurkituko ditugu. Batzuk besteak lagunduko dituztenak eta elkartasuna erakutsiko dutenak. Eskerri, kasko, jak profesorea, eta orain ongitorri amango diogu, Eloiz Txikuri, berada klaimetxean txeko abokatua, Eloiz ere Regions For barruan dago, eta kimen batera aurkeztu du, regions adapten indartu alizateko zergaitasun duten tokiko gobernuek nola bere handinaia gauzatzeko aldaketa klimatikoan. Eta ekimen horien barruan, hautatu da urban klima hogei berrogeita mar, praktika eta lider honen gisa zeintzuk dirakakoak eh, aitorpen horretan ze praktika jardun begokiak egin ditzakego Euskal Herrian eta mundu osoan indartzeko konpromiso hori beti eri erresilentzia klimatiko horren alde arratsaldeon eskearrek asko niretzat hat handia da ekitaldi garrantzitsu honetan egotea Ruiz Jones forekin batera eta oso pozi gaude ekitaldi hau abesteaz eta gainera zori ondu nahi dugu Eusko jaurlaritza egin duen angustiagatik, nazioarte mailan aldaketa klimatikoan eta bar daki zuen bezala guk komu, nazioarteko komunitate bat dugu erabaki nahi duguna nola lortu helburu hauek guztiak eta baita ere mundu erresiliente bat sortu nahi dugu eta badakizue hainbat txosten egin ditugula erakusteko oraindik ere Parisko ituneko akordeatiko zorrun gaudela. Hau da, lehen da bizi identifikatu ditugu mehatxuak eta beste alde batzatu dere zentzuk diren defizientziak. Baina bidea lideratzen ari gara komunitate horientzat guztientzat aldaketa klimatiko hori egin nahi dutenak baita ere ingurumen mena nahi duena, Regions Adapt dugu programa gisa ere eskualdeko gobernoa laguntzeko eta ekintza zehatzak sortzeko. Beti ere aurrera erabidaderi begira, txosten hori, Hogei hogeita txosten horrek bildu egingo ditu ekintza guztiak eskualdeko gobernuen ekintzak eta hamar praktika azpimarratuko ditu. Eraldaketa honenak erakusteko hemen, urban, klima, hogei, berrogeta marzartuko dugu. Alderdi funtsesko gisa, beti ere, estrategia klimatiko erresistente eta erresiliente bat sartzeko. Ikusten dugu hemen plan estrategiko bat dagoela, zeinaren helburua den, implementatua izateko maila administratibo guztietan eta baita ere aldaketa klimateko batzuk ditugu eta politika aldaketa batzuk e, sektore askon eragina duena eta baita ere, balia biden kudaketa badago, energiaren kudaketa badago, eta hau guztia erreplikatu egin behar da, berregin egin behar da munduko eskualde guztietan. Badira beste praktika on asko partekatzen dituguna gure txostenean, eta barne hartzen dute jalisko estatuko praktikak non, kooperatzen egon dira antekilan industriarekin eta kontseilua rautzailekin haunditu alizateko sektoroaren eraginkortasuna, eta ere ziurtagiria sartzeko marka aldetik. Eta hor E, e, frogatzen da ekoizpen erantzu arduratsua egon daitekela natura babestuz eta deforestazioaren aurka eginez tekila produkzio honen bitartez proiektu hau zabaldu egingo da 2027 arte beraz hain zuzen ere adibide oso on bat dugu hemen ikusteko tokiko gobernu baten kolaborazioa ze garrantzitsua den baita ere Senegalko boses estatuan prozesu bat ematen ari gara aurrean prozesu inklusibo bat egiten ari gara eta garatu egin dugu programa bat emakumeak babesteko kontzientziatuz, e, sentiberatuz eta baso ingurunea babes dezaten lan eginez, zuten aurka borrokatzeko eta etxeetan biogasunitateak ezarriz eta azkena adibide gisa eta jadanik aurrentzun dugu Eta funtseskoa da finantzakzioa izatea funtseskoa da eta kebekeko adibidea dugu, 2000 mailuti aurrera lortu dituzen etekinekin e karbono merkatuaren bidez gai izan dira invertitzeko eta erabiltzeko hiru puntu bat bilioi dolar neurriak hartzeko e, e, isurpenak arintzeko negozioetan eta herritarren bizitzetan. Bueno, hemen bukatuko dut. Hauek dira adibide bakar batzuk besterik ez. Zuekin parteka ditzake denak eta une honetan bazkide ofizialak gara eta Regions Adaptek babestu egingo du programa hau. Regions Adapt ere irurogei tamabin gobernu, eskualdeko gobernu babesten ditu gehiago enpleka daitezen ekin honetan estimulatu egiten dugu eskualdean parte hartzean. Eta gurekin oh, gurek ematekin dezaten kanpaina eta bermatu dezaten resilientzia babestu egiten dutela, aleketa eta praktika egokienekin, jardun egokienekin, eskerrik asko. Eskerrik asko eta gure azken parte hartzailea Robrecht jauna da, Klirun Euroko eta balia bide jasan garrietako kide, klima eta resilientziako nazioarteko zentroen kide. Eta urban klima hogei berrogeita mar babestuen beste erakundeetako bat, asiratik babestu du. Eta une honetan zeintzuk dira sinergiak urban klima hogei berrogeita marren artean, eta ikleik aurrera armaten dituen ekintzen artean, esate baterako tokiko mailan. Eskerrik asko Arratzaleon parte hartzaile guztiei. Adiskide guztiei, oso pozik nago esateaz adiskide asko ditugun Euskal Herrian. Eskerrik asko konbidatzeagatik bilera honetara zeenean uste du ba gorraipatzekoa dela Euskal Herrian lan handi egiten duzu eta zorionak horregatik. Eta gainera garrantzitsua da eredua ezartzeko estandarrak markatzeko jakiteko zer egin berdugun Europa osoan. Euskal Herria eta bere biztanleak beti inspirazio bikaina izan dira guztiontzat motibatu izateko jasangarritasunaren aldeko lanean eta oso bazkide fidagarria izan da, konfiantza handikoa izan da. Eta beraz hitz egin bertugu resilientziaz, jasangarritasunaz eta ez dugu 2016ko adierazpena ere aztuko esko Jaurlaritzak egindakoa eta hor erresilientzia sartzen zuena elementu integratibo eta baitere ere eraldaketa Europa osoan aurrera era, eraman behar duguna eta bost urtez guztatu barko lizatekena. Ez dakit iklei ezagutzen duzuen, iklei sare bada, iri sare bada, berreun iri baino gehiago daude, barruan hogeita bost aldetan, eta gutxi gora bera herritarren e, euneko hogeiaren ordezkaria da gure estatukidekin batera itzindariak izan gara, esan beharra dugu. Eta gure ikuspegia begira dago aldaketa klimatikoren aruka borrokatzera. Eta denok neutraltasun hori lortu behar dugun noski bi mila oh, berroketa marria. Eta guk zer nahi dugu, eraldatu nahi ditugu bost, eraldaketa eredu eta hori guztia bat eta lotuta dago erresilientziarekin, baita ere harintzearekin, digai gai guztia elkar lotuta daudelako. Eta presentzia onditu behar dugu maila lokalean eta erregiren. Regions Foreko ekide gara ere, eta beraz, agurtu egin nahi nituzke nire lankideak, eta jekin batera lan egin dugu udal mailan eta udal erakundeekin eta agintariekin ere aldaketa klimatiko honi aurka egiteko. Eta baita ere hainbat agenda ditugu, leku guztietan bat, leku askotan bat egiten dutenak eta ere ikusten dugu gure euskal lankideekin lan egiteak emaitza oso onak eman ditugula, beraiek izan izan dira sinatza egiteko bat. Teknalia ikusi dut Jema Gonzalez e, eta Jema Garcia Soria ere eta pozpozik gaude zuekin lan egiteaz. Eta gainera oso estuk lan egin dugu gazteizeko iriarekin, garrantzi politiko handia duena, baina baita ere maila estrategikoan garrantzia duena. Ez ezagun ere ahaztu ze ekimen egiten diren Europar batasunaren barruan. Eta munduko beste gune batzuetan ere esate baterako Asia erdialdeko asian, berrogeita iru sinatzaile ditugu Europan, e, pertsona askoren ordezkariak direna. Eta horre guztiak tresna bat eskaintzen digu eta esperru bat markatzen digu arriskuak murrizteko erresilientzia handitzeko beti ere ibilbide mapa bat erabiliz erresilientziaren barruan eta bat ezagutza eskeniz, hainbat txostenetan agertzen dira puntua guztia. Gero ikusten dugu kontzientzia bat dagoela, sentiberatze bat dagoela erreterren artean, gazteak ere sentiberatu behar ditugula. Mundu guztiak uler dezan, zein den arriskoa eta zer ari den gertatzen. Zer ari den gertatzen esate baterako euskal herrian. Bate zeren neurri batzuk implementatzeko orduan. Eta hau guztia adibidez Argentinan egin diren estrategietatiko sobrbil dago. Handitu baita ere da lent, erres, erresilientzia sentiberatasuna baita ere zagaitasun gaitasun dauden hirietan estrategiak aurrera eramateko planak eta baita ere hobeto gauzatzeko. Horrek islatzen du handi nahi handia dagoela, ambizio handia dagoela, lortu nahi dugun erresilientzia horretan eta aleginak tokiko mailan ere islatzen direla. Beraz, badago helburu finko batzuk elkarren artean gain jartzen direnak helburuak baita ere prestakuntzarloan oski. Eta horre garamatza bere alako, e, alako jarduerak egitea iriko klima arloan. Eta tresnak eta garatu dituenak e, adibide ezin bestekoa iri guztiei laguntzeko eta iriak iri erresilienteak izan da ekimen asko eginez. Hau da, arriskuaren balorazio bat egiteko eta agendak sortzeko hiri mailan, tokiko mailan. Gero ere ikusten dugu plan oso ambiziosoa dugula erresilientzia maina maina hemen ere aurkitu behar dugu finantzaketa bat e, e emaitza e, guztientzat, eta gai oso garrantzitsua daude beraz tartean nik du donostiak, hainbat lider mundialak dituela, datu plataformak ere biltzen duelako, estrategia ere bultzatzeko. Beraz uste du, hain zuzen ere Euskal Herriak, Benetan izan daitekela oso bazkide baliotsua erresilientzia herritar horretara iristeko 30 e, hori eta marrera ba, teknikoa eskeniz eta baita ere beste hiri batzuk aaldunduz duz Europan, eta baita Europako eskualdean, Europa Komisioa benetan egin izan dadin eta erresilientzia benetan bultzat dadin glas, azte, barru, azte batzuk barru ospatuko den e, e, bilera horretan. Ikusiko dugu kompromiso hiek nola beteko ditugu, nik uste dut. Euskal Herriko hiriek potentzialki bat egin dezaketela sartu sinatzaileen artean eta ez bakarri beste batzuk inspiratzeko ikusten dugu une honetan funtsezko eginkizuna dutela evaluazio egiteko orduan bultzada egiteko orduan eta baita ere beren buruak norabidetzeko ekintza hauetan beraz Euskal Herria gonbidatzen dut eta baita ere egile guztiak erresilientzia eta etor daitez zen bilera horretara eta beraz eskerrik asko denoi eskerrik asko zuen parte hartzagatik Robert Jaunak azkenik eskatuk nahiko hnieke azken paneliste iritzi labur bat zer da beharrezkoa, COP hogeita hori e, bea ekintza eta gobernantzako mailanitzeko izan dadin. Zer da beharrezkoa esaten ari nitzen bezala Glasgowko COP hogeita horretan mailanitzeko ekintza eta gobernantzako COP bat izan dadin. Oso labur mesedez. Xiku... Bai, ni eh, nahi nioke hitz eman nire lankideari orain. Egia esan, hogei hogeita zionetarako lanean aregara, oso modu estuan tokiko agintariekin eka tokiko gobernuekin ekintza bat sortzeko maila anitzean eta baita ere hiru elementu funtsezko daude azpimarratu nahi ditu maila anitzekoa izan da eta behin lokalizazio mekanismoak eskaintzea, ekarpenak egin jalizateko nazioarteko mailan eta hor aurkeztuko da. Eta mugi, mobilizatu finantzak eta ekintzetara, bigarren ez, bigarren zuta beha izango litzateke, kolaborazio horretarako beharrezkoa ditugu, hainbat gobernu maila eta baita ere koordinazio mailan eta ikerketan mailan. Ez bakarrik egiturak berrikusi edo elbu, berrikusi baizik eta egitura multua mailan itzekoa izan bar dugu implementazioa bultzatzeko. Eta hori tokiko mailan egin liteke e, tresnekin batera eta finantzaketarekin batera. Eta azken zutabea da, irugaren zutabea da, sinergiak bultzatu behar gula gure agenden barruan. Eta horrek ekarriko du emaitza bat erantzun bat larrialdi globalen artean eta hola agenda konektatuko dugu biodibertsitatean eta garrantzitsua da hori egitean. Aurten benetan izango dugu bilera hori zeinean biodibertsitatea landuko dugun eta baita ere em, esparru berri bat onartu beharko dugu agenda horren barruan. Aurkitu berritugu emaitza koherente batzuk eta hori funtsezkoa izango da. Eta gaina ere ikusi behar dugu tokiko gobernuak arduratu behar dugu han e, izan behar dute beren babesa eta Rui Jones Forrek has jarraituko du hori egiten. Beraz, eskerrik asko, Eloiz, eskerrik asko, ederke. Benetan, zoragarriak izan dira zuen parte hartzeak eskerrik asko, eduki hauek emateagatik egia da gobernantzaz hitz egiten ari garela maila anitzeko gobernuaz eta bermatu barko genuke tokiko gobernuak eta eskualdeko gobernuak bazkide liberrak izango direla proiektu honetan ez lukete baliokatearen amaieran egon behar baizik eta aldatu egin behar dugu ikuspegi hau eta oinarritu egin behar dugu tokiko beharretan konpromiso inklusibo batekin eta integratu egin behar dugu modu batean non beren esperientzia guztiak adierazial adirazial izango dituzten eta soluzio batzuk implementatu behar ditugu eta aldaketa sistemiko bat ere bai. Eta noski behar dugu ikuspegi mailan hitzeko hau ezarri gobernantza eta ikusten dugu emaitza hoiek guztiak aplikatu egingo direla maila guztietan. Gainera, Gure buruari galdetu behar diogu tokiko mailean. Nola ari garan erantzuten gure konpromisoari eta nola izan gaitezkeen liderrak honetan Hau oso garrantzitsua da, baina konektatuta egon behar du esko jararitzako salburak esan duenarekin. Zerikusia duko finantzazioarekin, baita ere zerikusia du kolaborazioarekin eta eh, tokiko, glo, tokiko gobernuekin eta eskualdeko gobernuekin eta inbertsak egon bar atar hoietan eta enplegua ere sortu behar du. Eta eskatu egin behar diegu politikak egiten dutenei, ba, aitortzeko tokiko gobernua bekor daudela, eta nire lankideak esan duen bezala, Regions for Eko lankideak esartu egin behar ditugu finantzak aurrekontuetan, baina gaina ere, COVID ondoko aro eta zari garen izizketan erantzu mekanismoak behar ditugu. Eta ikusen dugu resilientzia eta errekuperazioak eskatu egiten dutela. Foko berde bat erresilientea haietako bi errebisatu ditugu eta orain arte ez dugu ikusi maila, errekundia mailan Europan ezabaldu den, ni guztiaren bihotzean egon berko luke. Politika berde honek eta finantza erakunde eskatzen diegu mekanismo errezak eskaintzeko sarbide zuzen batekin inbertsio hauek finantzatu eta denokrekarrekin egonik behar duguko diseinu bat eta baita ere implementazio bat eta inbertsio plan bat eskerrik asko robrek jauna eskerrik asko denoi gure natura da gustuko ditugu erronkak Para finalizar retomamos el lema con el que lanzamos el proyecto. Esta es nuestra naturaleza, nos gustan los retos. Necesitamos proyectos de este calado. Proiektuak e, mailan itzeko gobernantzarekin eta esku hartzea lurraldean eta horretarako beharrezkoa da finantzeko finantzak eta zuzena jartzea espero dezagun kop 26 eskola toki mailako egokitzapena indartzekora bakiak hartzea. Eskerrik asko e, parte hartzeagatik. Bai, aurrez, aurre, bai. Virtualkin Eta konbidatzen zaituzte gu COP26 den inguruko elkarrizketak jarraitzera. Eta jakin erazten dizuegu pre-COP26 All for Climate Italy 2021-en ekitalio ofizial honen grabazioa, ala eskuragarria gongo dela urban klimaren hogei berroita mariko YouTubeko kanalean eta haren webgunean. Ondo izan, laster artean.